Paul Samuelsonen ustez, produkzioko jatorrizko faktore primarioei, lanari eta lurrari, irugarren bat gehitu behartzaile, kapital ondasunak. Kapital ondasunak ekonomia sistemak ekoiztutakoak dira, kontsumo, produkzio, zein zerbitzu ondasunak ekoizteko. Kapital ondasun hauek iraupen luzekoak edo laburrekoak izan daitezke, eta merkatuan aloka daitezke lurra eta lana bezala, ordain baten truke. Dena dela, praktikan eta horrela adieraziko dugu kapitulu honetan, kapitala produkzio bitartekoak lortzeko aukera eskaintzen duen bitarteko finantzarioa da. Horrela bada, enpresan bi kapital mota bereizten dira. kapital propioa eta kanpotiko kapitala. Komeni da, bestalde, kapital finkoaren eta kapital zirkulatzailearen artean bereizketa egitea. Kapital finko makineriari esaten zaio, iraunkorra da. Kapital zirkulatzailea jardun batean kontsumitzen denari deritzo. Esaterako, petrolioa, garia, argindarra. Kapitala aurreztuz lortzen da. Hau da, produkzioaren zati bat, produkzio berriak egiteko erabiliz. Kapital finkoak, bera ordezkatzen duten ondasunak erabiltzeari utzitakoan, edo eraginkortasun ekonomikoa galtzean, balioa galtzen du. Kapital zirkulatzailea antzera kontsumitzen da. Lehenago aipatu dugu kapitalak ordaina jasotzen duela. Ordain horri interes esaten zaio eta finkoa ala aldakorra izan daiteke. Interesak kapitalaren ordain soila izateaz gainera bi betekizun dauzka. Aurrezkia bultzatzea Eta kapitala erabiltzeko joera sustatzea. Kapitalari alik eta etekinik hondiena atera behartzaio. Etekin hori da, hain zuzen ere, interesa. Aldi berean, kapitalaren interes tasa merkatuaren legeen arabera aldatzen da. Eskaria eta eskaintza orekatzeko biei BA ongi datorkien interes tasa ezartzen da. kontsumitu ez diren ondasunak, hau da, aurreztu diren ondasunak edo euren balioa dirutan, produkzio ondasunak erosteko erabiltzeari, inbertsioa esaten zaio. Inbertsioa bi eratakoa izan daiteke, inbertsio pasiboa eta inbertsio aktiboa. Inbertsio pasiboa, estatuaren bonoak, akzioak eta horrelakoak erosteari, edo kapitala bankuan bertan usteari esaten zaio. Inbertsio aktiboa, produzio bitarteko berriak erosteari, zaharrak berritzea di, edo daudenak handitzeari esaten zaio. Beste gauza bat da, kapitalaren zati bat ordezkatzea edo berritzea. Kasu honetan, amortizazioaz ari gara. Inbertsioa, batez ere inbertsio aktiboa, oso da garrantzitsua ekonomiaren garapenerako. Ziur aski gauzak dauden daudenean utzizkero, kapital xautua berrituz, ekonomiak bizirik iraungo luke. Baina azten ari den ekonomiak inbertsio aktiboa behar du produkziorako bitarteko berriak sortzeko. Lurralde atzeratuen eta aurreratuen arteko aldea, nagusiki inbertsio aktiboari ematen dioten garrantziaren araberakoa da. enpresari buruz hitz egiten hasi aurretik ona hemen hainbat gauza kontuan izan behar ditugunak. Ezinezkoa da inbertsorik egitea, aldez aurretik kontsumoa murriztuz edo atzeratuz kapital metaketarik egiten ezpada, bada. Hau da, aurrezten ezpada. bada. Horeka dinamiko eta autarkikoa daukan sistema batean, aurrezki eta inbertsioak badatoz baina erralitatea da lurralde batek aurrezten duena baino gehiago inberti dezakeela. Horretarako, beste lurraldeek mailegu bidez dirua ematen badiote bederen. Inbertsioaren arazoa hil alabizikoa da kasu batzuetan. Azpigarapen egoera batetik aurrera ateratzeko, behar beharrezkoa da gogor eta irmo inbertitzea. Baina horrek beste arazo bat planteatzen du. Alegia, Produkzioa urri samarra izanik, aurrezteko aukerak, hau da, inbertitzekoak oso mugatuak dira. Edozein modutan, aurrera egin aurretik, onako kontzeptu hauek ezahaztea komeni da.